Josu, zure berbak entzunde, moten dau, zure ustetan ez dala baloraten behar da moduan taldeak egiten dauna, edo txarto itxute gauzela, edo. Bueno, guk alde biak beti aipatzen ditu. Ekipoa emoten dabela beti gehiago nahi dabela, eta hori hona da ambizioa eta dano daukagu buruan. Baina ere bai daukagu zen edo egin ditugun urteak baloratu behar dugu. Ikusi behar dugu zenbat urte egon garan, hainbeste urte egon gara jarraian sartu gaela urte, eta gu hor gaudoz, ez? Finala jokatu ditugu, Superkopa bat irabazi dugu, eta hor jarraitzen dugu, naiz eta beti danak inorbez ambito guztietan ez gago oso ondo beti. Baina ekipo honek demostratzen dago, alde batetik edo bestetik, joko era batera edo bestera, kompetitiboa dela. Eta momentu latzetan behar dago sakadea, behar dago konfiantza eta irabazi da belako. Eta guk ematen diogu, baina nik uste dut momentu horietan ez da bela hartu behar da ben meritoa, kreditoa eta konfiantza. Bueno, Domekan derbia Alavesen aurka, lehen finala da. Ze derbi itxaroten duzu eta ze oroitzapen daukazu zeu bertan jokatutakoa zarata? Bueno, nik badakit zer defendatu dudan, nik bakar zentratenaz, nik eroan dudan kamisetan eta eroaten dudan rolean, ez? Eta beti ikusten dut gauzak nire aldetik. Derbia zelan izango da, gatza, Alaves ekipo gorra da eta temporada oso ona egiten dago eta gauzak errez ez da belepiniko, baina gube ondo gauz eta gure helburua hor daukagu, ez da faltaten partido askorik eta partido gogorra izango dela bai, gatza be bai, gure asmo irabaztea izango dela argi dago.